Eta gainak egin agoitxutaz, mediotan izketan. Lehenguan egunkarian aldeko elkarreteratzean, Donostian bulegarrian, bidozena bertzolaritik horaztxan. Eta han gero mikroa jarrezizkien da gainak itzintzin. Injustizi ikaragarria iruditzen zaigu, sekula gertatu beharretzuen injustizia, ikaragarri luzatzen ari den sensazioa daukagu, eta gure babesa eskeni nahi genien. Bukatu da hila lehen bailen eta bukatu da hila ongi. Eskerrik asko. Jaio Barriaran Euskaldunon egunkariari, zure 3 bertsoak. Bat badaukagunez orain, gure eta herriko, jaio baldin bada hiltzen, ez dugula utziko. Jaio baldin bada hiltzen, ez dugula utziko. Euskeraz irakurtzeko eskubidea dugu. Euskeraz irakurtzeko eskubidea dugu. Gaur 10 urte zeinek sinestu, atera behar zuenik, eta gaur egun zeinek sinestu, atera ez litekenik, atera ez litekenik. Kioskoetan dago gure erantzuna,